Bai, zorionak, 3. saria lortu duzue, eta horrez gain, segurenik oso ondo pasatu duzue. Oso ondo, ez genuen espero finalera iritsiko ginenik eta asko disfrutatu dugu. Eta sariarekin, ze pentsatu duzu egitea, 800 euro? Agian afaritxo bat edo bidaitxo bat egitea eta bestea unibertsitaterako aurreztuko dugu. Eta hurrengo urtean, parte hartzeko asmorik bai? Bai.